Kaixo, gaur maiatzak 27, gaur eguraldi ederra, eta gaur ikusiko dugu zer egiten dugun gure basoako perretiko ekoizpena apurbet hobetzeko. Batzuk esaten dure ez dela oso fidagarria eta ez dagoela ezertako balio. Baina gu bintzat alegitzen gara esporak eta ereiten. Horrelako prestakin bat egin dugu, baina beste egun baten esango zuet zelan egiten den hori. Gaur hemen dekogu batetik kastaina esati bat, kastaina arbola, eta bestetik aurreko bideo baten agertu zien saltzaperretzikoen, saltzaperretzikoekaz egindako prestakina. Eta orduan horretako egiten dugune da, hemen arbola inguruen hainbat zulo, susterra pau arte, eta gero bertora guke asmatu edo dugun prestakin bat udaten dugu. Eta gero tapeu, susterreta. Esan dodan moduen, asko dinore ez duela ezetako balio, baina, kalterik etotzeit. Eta nire dakidana da, apurka-apurke, perretziko gehiago agertzen dizela. Oneri esker, ez? Ez dakigu, baina agertzen dizela. Ni badaki behintzat, hemen dikur, Urkiolan, Euskal Herriko Unibertsitateak egindako lan baten mikorizazioa lortzeko esporen batidoa bota zala eta lortu zala. Beraz, zeu zer lortuko da. Eta hau da guztia. Eskerrik asko, da hurrengora arte.